Egunon guztioi, urrengo hitzaldiaren islariak aurkeztuko dizkizuet. Biak datoz Eusko Jaurlaritzatik, hizkuntza politikarako sailburu ordetzatik hain zuzen. Biak emakumeak, biak filologoak, biak irakaskuntza munduan aritutakoak, eta azken bolada honetan biak lankide eta arduradun. Josune Zabala, arduradun politikoa dugu, hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendaria 2017-tik, eta Edurne Pérez de San Román, arduradun teknikoa. Zuzendaritza horretako entitate pribatuetan, Euskara Planak sustatzeko zerbitzuaren arduraduna, 2018-tik ona. Esan beharra dago, Edurne zerbitzu horretan, 2018-tik ordura arte, teknikari lanetan ere ibilitakoa dela. Biek, Euskal Autonomia Erkidegoko kontsumitzaileen eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzko dekretuaren bilakaeraz jardungo dute. Euren hitzaldian 2008an indarrean sortu zen dekretuaren oinarri juridikoa aipatuko digute. Dekretuak duen eragin esparrua, Eusko Jaurlaritzak jarri dituen bitarteko eta neurriak, dekretuak izan duen betetze maila, maila hobetze aldera gauzatu diren ekimenak, eta hemendik aurrera epe laburrean ezarri diren erronkak ere aipatuko dizkigute. Beraz, Edurne eta Josune, edo Josune eta Edurne, aukeratu duzuen urrankeraren arabera, hitza zuena da. Eskerrik asko Edurne, aurkezpenagatik, eta egun on guztioi. Bueno, Edurne esan duen bezala, gaur izpide 2008ko dekretu hau daukagu, ez da, eskuartean. Orduan, esan duzun bezala, ba, gaur hori, zoru juridikoa zein den, eragin esparrua, aurkezpenean, ja esan duzu zer komentatuko dugun, saiatuko gara laburtzen, ze izan ere gai asko daude hemen. Hau da, hori Jaurlaritzaren ikuspegitik edo daukagun zea, nolabaiteko laburpena, guztiarena edo egiten saiatu garena. Bueno, zoru juridikoa laburra aipatzeko horre hiru lege daude horren oinarrian, funtsean, besteak beste, baina potenteenak hoiek dira, eta lehenengoa da 1979ko autonomia estatutua. Eta 1982ko Euskararen legea, hor, bi horiek esaten dute Euskara, gaztelania bezala, ba, hizkuntza ofiziala dela. Ez? Orduan, horren erabilera sustatu egin behar dela, eta hori erabilera hori sustatzea herri agintei dagokiela. Orduan, nolabait, hori bere bete beharren artean sartzen da, ez da? Erabilera hori sustatzea. Orduan, hori erabili behar da, edo sustatu behar da, ahoz eta idatziz. Horretarako beharrezkoak diren neurriak eta bitartekoa jarri behar ditu administrazioak, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak. Yes. Sustatu behar du, adibidez, 1982ko legeak esaten zuen, merkataritzan, errotulazioan eta hizkuntza paisaian, adibidez, erabilera sustatu egin behar zela, holako zeak zehatu behar zirela. Eta gero, 2003an, ja, 2003ko kontsumitzaile eta erabiltzaileen estatutuak, lege horrek, horrek esaten zuen, herritarrek eskubidea daukatela zerbitzua eta produktua jaso aurretik edo jaso bitartean horren inguruko informazioa ere bai, markatu. Euskaraz jasotzeko, Orduan horren erabilera sustatzeko bueno, sustatzea Eusko Jaurlaritzari dagokio, administrazioari dagokio. Eta EAen kokatuta dauden
enpresekin ere izandako harremanetan eskubidea dauka herritarrak euskara erabiltzeko, euskara ere ofiziala delako. Orduan hori nola egin behar zen zehazteko, jartzen zuen lege horrek kontsumitzaile eta erabiltzaileen dekretu estatutuak dekretu bat garatu behar, dekretu baten bidez garatu behar zela, dekretu bat atera behar zuela horretarako, hori guztia arautzeko eta hori egin behar zela modu progresiboan eta malguan. Orduan, dekretu hori, 2003koa dela esan dugu estatutu hori, 2008an atera zuen Jaurlaritzak dekretua. Hizkuntza eskubide horiek erabiltzaile eta kontsumitzaileen hizkuntza eskubideak garatzen edo arautzen zituen dekretua, 2008an atera zuten, eskumena zuten bi sailen arteko lanaren ondorioz. Horretan, industria, merkataritza eta turismo sailak batetik eta kultura sailak bestetik, bai, ba, merkataritza eta horren ardura zeukan batak besteak bestearena, hizkuntza politikarena eta gizarteko hainbat eragileren ekarpenak ere jaso ziren eta hartu ziren kontuan, orduan ere. Dekretuaren helburua berez hori da, hizkuntza eskubideak aitortzea eta bermatzea. Eta administrazioari dagokio hori, horiek bermatzea, horiek betetzea eta baita betearaztea ere. Baina betearazi nola, guztiei betearazi ezean, bueno, horiek inork bermatzen ez baditu, herritarrak edo kontsumitzaileak eta erabiltzaileak ez ditu bermatuta izango, inork bete beharrik ez baldin badauka. Orduan, horrek suposatzen du batemati betekizun batzuk legez ezarri beharra. Baina guztiei aldi berean eta modu berean ez. Hori jarri behar zen, era progresiboan eta era malguan. Malgutasuna denboran eman zen urte bete eta lau urte bitarteko epe bat edo emanez. Horiei, orduan, sektorearen arabera igual izan zuten urte beteko epea, beharrezkoa ziren egokitzapen horiek egiteko, eta beste batzuek berriz, lau urte bitarteko epea izan zuten. Legez, baina era progresiboan esan dugu guztiei batera ez. Orduan lehentasun batzuk markatu ziren eta adibidez enpresa txikiak, establezimendu txikiak eraginetik kanpo geratu ziren eta estrategikotzat hartu zen harremana herritar askorekin zuten enpresak. Eta bestalde enpresen eta establezimenduen tipologia eta kokaguneko errealitate soziolinguistikoa ere kontuan hartu ziren batzuk momentu horretan mintzat dekretutik kanpo uzteko. Lehentasuna emateko, hori, esan duguna. Gune soziolinguistiko euskaldunenetakoak eta harremana herritar askorekin zutenak. Bueno, zen nolako eskakizunak ezartzen zizkien dekretu honek, dekretuaren eraginpeko enpresei, bereziki euskararen eta gaztelaniaren erabilera sustatu behar zela, euskararena, bereziki, garo, gaztelaniarena egiten zuten da. Ahoz eta idatziz, bermatu behar zela, hainbat kontutan. Betekizunak ezberdinak ziren batzuentzat eta bestentzat, baina funtsean, idatziz, izaten ziren seinaleztapenak, errotuluak, kartelak, inprimakiak, katalogoak eta holakoak. Hau da, erabiltzaile edo kontsumitzaileekin harremanena daukasunean informazio ematerakoan edo zerbitzu ematerakoan ematen zaizkion dokumentu horiek. Ohiko dokumentu horiek euskaraz ere jasotzeko eskubidea daukatelako herritarrek. Hau da, kasu honetan erabiltzaile edo kontsumitzaile diren pertsonak. Bai, ze pertsona guztio euskago eskubideak, baina kasu batzuetan legez aitortuta euskagu eta izaten da rol konkretu batzuetan igual pertsonak gara denok eta momentu batean rol batean gaude eta rol horrek betekizun batzu jartzen dizkigu eta beste rol batean berriz eskubidea daukazu zerbait eskatzeko, bai, ea bermatzen dizuten. Eta bestela, bete ezean urraketa egon daiteke hor. Orduan, idatziz olakoak eta ahoz megafonia bidez ematen diren mezuak edo
euskaraz ere eman behar direla, ahoz edo bitarteko telefoniko edo elektronikoan bidez ematen den informazioa euskaraz ere eman behar dela. Horlako betekizunak ziren ezartzen zizkienak. Baina, nori, ze enpresa motari ezartzen zizkion betekizun hauek dekretuak, ba bueno, hiru multzo nagusi edo daude, horla labur esateko, batetik erakunde publikoak, baina baldin eta zerbitzu edo produktuak zuzenbide pribatuko araubidearen arabera ematen baldin badituzte. Bestetik, hori, legez unibertsalak edo interes orokorrekoak diren zerbitzuak ematen dituzten enpresak, horiek dira adibidez, ba, komunikazio operadoreak, gas eta energia banak eta zarduratzen diren enpresak, trenbide edo errepide bidezko bidaiarien garraioa, garraio erregularra, edo olako zerbitzu ematen dutenak. Eta hirugarren multzoan daude jendea, EAen kokatuta dauden da jendeari zerbitzua eman edo produktuak saltzen dizkieten, herritarrei saltzen dizkieten enpresa horiek. Baina baldin eta ezaugarri batzuk betetzen baldituzte. Ezaugarri hauetakoren bat adibidez, Orduan 250 langiletik gorako enpresak baldin badira, bai. Lehen esan dudana, barrolaren arabera batzuetan behartuta zaude ze horretara. Baina beste rolean ez herritarrak erosle edo kontsumitzaile edo erabiltzaile edo bezero, rol horretan pertsona fisiko bezala zerbait zerbitzu bat jaso behar duenean, kasu horretan batzuetan kosta egiten da ulertzea, hemen eskubidea daukat eskatzeko, ez daukat eskubidea, nire eskubidea urratu egin didate, bueno, horre gero aipatuko dugu, elebideri buruz hitz egiten dudanean, aipatuko dut nola den hori, baina printzipioz urraketa dagoela esaten da, baldin eta beste entitate hori dekretuaren eraginpekoa baldin bada, bies, eta legez, bermatu behar badizu eta bermatzen ez badizu. Bestela, dekretuaren eraginpekoak ez diren enpresa txiki hoietan, edo, bermatzen ez badizute, berez ez dago momentuz urraketarik. Orduan, dekretuaren eraginpekoak, orduan, gutxi gora bera, horiek, baina zifratan edo adierazien baldin badugu zenbat ziren. 2008ko errealitatean eraginpekoak ziren EAeko 5.000 enpresa inguru, 5.000-tik gora. Eta EATik kanpoko 410, baina EATik kanpokoak izan arren bazeuzkaten establezimenduak EAen zerbitzua edo produktuak saltzeko edo eta orduan dira dekretuaren eraginpekoak. Enpresa esaten dudanean esan nahi dut IFZ eta edo. Eta establezimendutara eramaten baldin badugu hori, errealitatea da hori, 9.000-tik gorako kopurua daukagula. Establezimendu batzuek igual IFZ eta bera dute, orduan enpresa bera da. Orduan horako bereizketa egiten da. Bueno, orduan, dekretu hau indarrean jarri zenean, esan dugu, era malguan edo jarri zela martxan, orduan, Jaurlaritzari zegokion batetik, hori, holako neurriak ateratzea eta betearaztea, baina horretarako hartutako bidea etzen izan. Hola, bete ezean, zigorrak edo salaketa zehapenak, ez, hartu zen bidea laguntzarena izan zen. Lagundu alden moduan, momenturen batean, igual, asmatu egiten da formularekin, beste batzuetan ez, igual, formula egokiagoak bilatu beharko dira, dudari gabe emaitzako betzeko, baina, bueno, 2008an dekretu atera zenean, dekretuaren bete beharretara egokitzeko diru laguntza deialdi bat atera zen lehenengo urte horretan edo urrengo urtean, 2009an oker ez banago. Esan dugu, dekretua bera bi sailen arteko elkarlanaren ondorio esatea zela, bi saile horien artean adostu zuten diru laguntza deialdi hau ere abian jartzea. Horretarako diru zuzkidura 600.000 eurokoa izan zen. Eta 25 entitatek jo zuten diru laguntza deialdi horretara, lehenen urtean. 45.000 euroko diru laguntza jaso zuten gehienez ere, eta orduan 25.000 hoien artean banatu ziren, ba hori,
ezien guztia banatu, baina 546.000 euro inguru edo. Geroztik, momentu horretatik aurrera, bereziki baten batek igual bazeuka lehendik, baina gehienek etzeukaten ordurarte Euskara Planik, eta hainbatek, egokitzapenak egin behar zituzten ez, hasi ziren ikusten, igual egokiena zela, beraiek ere neurriak hartzea enpresan bertan. Zer nolako neurria, adibidez, Euskara Plan bat abian jartzea, bai horrek dakarren guztiarekin. Hizkuntza politika planteatzen duzulako, hizkuntza irizpideak zehaztu, ekintzak planteatu, aurrekontu bat lotu horri, ez da gitu. Ba, 2008, 2009-tik badaude dekretoren eraginpekoak diren erakundeak eta Euskara Plana abian dutenak. Horietako batzuek urtero jarri zaute diru laguntza jasotzen Jaurlaritzatik lanitz diru laguntza deialdiaren bidez, adibidez. Hor badaukagu olako enpresa batzuen berri, tartean adibidez merkataritzako enpresa daude, baina baita finantza entitateak edo autobus konpainiak ere, adibidez, edo gasaren banaketaz arduratzen den erakunderen bat ere etorri izan da, noizbait edo. Bentsat, hasi ziren batzuk zerbaitetan. 2014an Jaurlaritzak betetze maila jakiteko IKEA enpresari enkargatu zion ikerketa bat, neurketa bat egin zuen, eta hori izan zen, 2008an, 2008ko uztailean artera zen dekretua, 4 urteko epea ematen zitzaien, gehienez ere, dekretuaren eraginpeko enpresa batzuei egokitzapen horiek, beharrezkoa ziren egokitzapen horiek egiten joateko, eta urte horretan jakina izan zen, zein zen benetan dekretuaren betetzen maila. Horretarako hartu zen dekretuaren eraginpeko enpresen artean lagin handi bat, eta sektoreka edo egin zitzaien inkesta. Eta inkesta horretan oinarrituta, atera ziren datu batzuk, eta nahiko esanguratsuak. Hor batetik ikusten zen adiez, adibidea jartzea batik, lehia komertziala zenbat eta handiagoa izan, orduan eta handiagoa dela, sentsibilizazioa ere. Lehia dagoen azeretan, presta gertzen ziren, beharrezkoa ziren egokitzapenak egiteko, ba igual enlotzen zutelako zerbitzu hori kalitatezkoa izatearekin, edo lehia bere izlea izan zitekela hori beste lehiakideen handik edo bere izteko, eta bezeroak, erabiltzaileak, kontsumitzaileak pozik egoteko, edo haien zerbitzu aukeratzeko, edo, orduan, kasu horretan, bere izlea izan ziteken olako zerbait, prest, agertzen ziren horiek, eta beste batzuei berriz, gehiago kostatzen zitzaien, igualitziotelako ikusten balio erantzirik edo horri, zer, gaur egun egiten dugunetik, ze alde egun daiteke, onurarik ateako diogu honi, eta betetzen ez badugu, zer, ez, olako, egon daiteke. Emaitzei behiratu ezkero, ikusiko dugu, orokorrean nahiko betetzen maila basua. Atera zela 2014ko txosten honetan. Orduan, betetzen maila guztira, batez bestekoa zen, 122koa. Baina, sekulako aldea zegoen, bi faktorek eragiten zuten, emaitzen artean, behiratuta batetik sektorei eta bestetik gune soziolinguistiko ezberdinei. Sektorei erreparatu ezkero, sektore jarduera erreparatu ezkero, batzuetan, finantza entitateen kasuan ikusten zen, betetze maila nahiko altua zutela. Kasu hartan, aurrezki kutxek betetze maila altuagoa zeukaten banketxeek, baina gaur egun ja denak dira zea berekoak, baina hala ere ikusten da, hoien artean ere aldeak egon daitezkela, baina finantza entitateena zen, hori 2014ko neurketa horren arabera, betetzen maila altuena zaukana, 140koa. Gaur egun, lehen Mirenek aipatu bezala, 2015ko urrian sinatu zen haiekin lankidetza hitzarmen bat, eta urtero jarraipena egiten egiten zaio hitzarmen horri, eta badago martxan beste proiektu bat, horien beharrei nolabaiteko erantzuna eman alizateko. Beraien beharrak aztertu, behar komun batzuk egoten direlako,
finantza entitate guztiek dauzkatenak, eta ba, elkar hartuta ba, hobeto erantzungo zaiolakoan, ba, horrari gara proiektua aurrera ateratzen. Emaitzarik okerrenak, adibidez, etxe bizitzen salmentaz eta alokairuaz arduratzen zirenek edo atea zuten momentu hartan. Ehuneko biko betetze maila. Baina hor tartean, adibidez, energia enpresak zeuden ehuneko zazpiko betetze mailarekin, merkataritzan ere ehuneko seikoa, baina hor arakatzen hasizkio hipermerkatuak eta supermerkatuak eta bestakit hoien artean ere aldeak zeuden, bai? Baina bueno, garraio sektoreak 25%-eko betetze maila zeukan. Bueno, hor ikusten da bateri bestera aldea zegoela. Bestalde, egune soziolinguistikoaren arabera ere ikusten ziren aldeak. Hau da, sektore berak ez zeukan betetze maila berbera, leku batean da beste batean. Gipuzkoan adibidez betetze maila altuagoa izaten da oro har Bizkaian eta Araban, baino adibidez Gipuzkoakoa batez bestekoa 22%-koa zen, orokorra, eta Bizkaian 13%-koa eta Araban berriz 7%-koa edo 7.4%-koa. Eta gero, ba, Gipuzkoako gune euskaldunenetan ere, ba, betetze maila igual altuagoa zen, ba, herriren batean igual 80%-tik gorako elebidun kopurua daukaten gune batzuetan, betetze maila igual 71%-tik gorakoa zen. Baina hori oso gutxitan hartatu zen. Hor, batez bestekoa esan duguna, nahiko basua. Bueno, orduan, emaitza hauek ikusita, berriz ere neurriak hartu ziren, baliabideak egokiak ziren, ez ziren egokiak, baliabide gehiago jarri behar ziren, hori guztia aztertu zen, eta horren ondorioz, erabaki zen adibidez 2015-16an berriz ere beste diru laguntza deialdi bat ateratzea, dekretuaren eraginpeko hoiei, edo falta ziren, oraindik egokitu gabe zeuden hoiei aukera emateko, diru laguntza publikoa jasotzeko. Horretarako, 500.000 € jarri ziren, 600 onuradun bakarrik etorri ziren, ikusten dugu ez lehitu asko zera gutxiago, orduan, hor, ikusi zen igual, bestelako beharrak zeuzkatela. Eta, ba, hortik sartu zen, ba, gero, hitzarmenak sinatzearena, ba, beraiekin, sektorekin hitz egin, eta ba, zen olako beharrak dauzkaten, eta, eta adibidez eskaini zitzaien itzulpen zerbitzu bat, eta hainbat sentsibilizazio sustapen eta aktibazio ekintza egin dira. Eta gezurra bada ere, adibidez, badaude dekretuaren eraginpekoak direnak eta horren berri ez daukatenak. Hori jakin dugu adibidez, elebide, lehen aipatu dugu, 2008-an sortu zen kontsumitzaile eta erabiltzaileen hizkuntza eskubideak arautzen dituen dekretua, baina horrekin batera, bueno, garai beretsuan sortu zituen Jaurlaritzak beste bi tresna potente, ezta? Elebide zerbitzu batetik herritarren hizkuntza eskubideen babesa edo xede duen zerbitzua eta bestetik bikain ziurtagiria. Ziurtagirien bidea, aitortzak eta hori eta laguntzak eta lehenesten dituelako Jaurlaritzak zigorrak eta baino. Dena den urraketen berri jasotzeko elebide zerbitzua dago 2006-tik aurrera martxan, baina 2008-an ja eman zitzaion formalki organo izaera. Elkarlana izaten dute ba, behatokiarekin eta arartekoarekin, urtero jasotako intzidentzien txostena jasotzen dute, eta bertan ikusten da evoluzioa, bai? 2007-an 248 kexa jaso ziren, da 2015-an gehien, kopuru altuena, 2015-an 700, 800. Iaz berriz, 200-tik behera. Eta horietatik, 33 bakarri ziren, esparru pribatuari zegozkionak. Orduan, gehienak ziren administrazio publikoari dagozkion kexak. Bueno, pribatuari dagozkion horietan, zer zela eta jartzen zuten kexa, ze urraketaren berri ematen zuten edo denak dira urraketak, bueno, elebiden herritarrek aukera daukate hezkuntza eskubideen urraketaren salaketa edo egiteko, hor galderak edo kontsultak egiteko eta iradokizunak egiteko ere. Gehienak kexak izaten dira, ba, hori urraketa egon den edo ez den egon
hori da elebideren funtzioa, ez da, hori aztertzea, eta egon baldin bada ba, bitartekari lan hori egitea. Eta gukion entitateari jakinarazi, urraketa bat egon dela, eta eskatu ba, hori berriro gertaz dadin neurriak hartzeko. Orduan, claro, suposatzen dut hor 2015ean edo kopuru handienak, kopuru handienak jasotako urtean ikusiko zen bazeudela hoien artean jasotako urraketa salaketa edo hoien artean bazeudela bikaindun entitateen aurka edo jarritako salaketa horiek. Hau da, batetik entitate batzuek bazeukaten bikain ziurtagiria 2008-tik, 2008-era edo bitartean jasotakoa, baina bestetik elebide zerbitzuak jasotzen zituen herritar edo erabiltzaile edo kontsumitzaileen kexak esanez, entitate honek bikaindoka baina nire hizkuntza eskubideak urratu egin dizkit. Konprobatu eta bai, egia da. Orduan hor, konpondu beharreko zerbait zegoen. Horrek ze ondorio bezala ekarri zuen, adibidez, ja pentsatuta zegoen bikain ziurtagiria berritzea, baina beste gauza batzuen artean, kontuan hartu zen hori. Nolabait, ziurtagiriak gai izan behar zuela, hizkuntza eskubideak bermatzen zirela, edo zehatzeko, frogatzeko, edo, hau da, bete zean, eskubideak, hizkuntza eskubideak urratu ezkero, entitate horrek ez dauka bikain lortzerik printzipioz. Baina hori ez kesen gatik, diot, bikaineko ebaluazio prozesuan egin zien, hori, hainbat aldaketa, referentzia marko estandarra aldatu egin zen, bai, lehen lau ardatz ziren, da orain bi ardatz dira, 2017ko dekretuaren ondorioz, bai, eta bi ardatz horiek dira, zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza. Bai, zerbitzu hizkuntza da legez enpresek erabiltzaile eta kontsumitzaileei bermatu beharrekoak. Horiek bermatu ezean ez dago ziurtagiria lortzerik. Eta hori, hizkuntza bete behar horiek dauzkate, hemen dekretuan eraginpekoa dienak, eta erakunde publiko guztiek, adibidez, eta sozietate publikoek, orduan geroztik, 2017tik, hainbat izan dira, ziurtagiria eskatu eta lortu ez duten entitateak. Eta arrazoia batzuetan izaten da gutxieneko puntuazioa ez lortzeagatik, baina beste noizbait izan daiteke horregatik. Horren berri ez da inoan ematen, normalean bikain ziurtagiria aurkezten diren entitateen berri ematen denean, bueno, izaten da lortutako ziurtagirien berri emateko, ez lortu ez dutenena. Baina haiei balio die behintzat jakiteko, ba, zerbait hobetu beharra badaukatela. Hori, legeak eskatu egiten dielako. Bale, eta azkenik hor aipatu dugu, bueno, ja bitxikeria modura edo ja amaitzeko, iaz Jaurlaritzak ateratuko beste dekretu honetan, honek ez die eragiten zuzenean entitate pribatuei publikoi baizik, Euskadiko toki erakundetan hizkuntza ofizialen erabilera instituzionala eta administratiboa normalizatzeari edo dagokio. Zea honek, baina hor bigarren eta 35. artikuluan aipatzen dugu adibidez jabari publikoaren erabilera pribatiboa baimentze edo pribatiboaren erabilera nolabait hori zagatatzen da horrekin ba, udalek normalean ordenantza bidez arautzen dutela jabari publikoko publikoaren erabilera nola erabilera privatibo hori nola egin behar den. Eta horren adibidea gaur egun oso eguneroko izpide daukagun zea hori, ostalaritzako terrazak, adibidez. Ostalaritzako terrazak, gaur egun ostalaritzan mugandiak eta murrizketandiak dauzkate, bueno, gaur egun, ja, behartik aurrera itxita gongo dira, ez da, baina orain arte taberna barruan hartzerik etzegoen, da, terrazan bai, eta terraza horiek handitzeko baimena eskatzen zuten, batzuek etzeukatela baimenik, eskatu, ordenantzek baimentzen dute, ez dute baimentzen, bueno. Teorian, horien erabilera arautzeko, udalek edo toki erakundeek, ordenantzetan hizkuntza klausulak ere jarri behar dituzte.
Bai, hori dio dekretuak. Orduan, bueno, behintzat ikusteko, ba, pixkanaka ari dela administrazioa ere pausoak ematen progresibotasun horretan, zehatzeko.